Kaixo, bideo honen bidez esplikatuko dut nola marrazten dien angeluak, bale? Kartaboia eta eskuaira erabiliz, bale? Baita ere esplikatuko dut nola erabiltzen den angelu garragailua, bai? Hasi baino lehen esan behar dut edota esplikatu behar dut zer den angelu bat. Angelu bat sortzen da bi zuzen puntu batean elkartzen dienean, ezta? Adibidez, izan daiteke, hauxe. Hemen dago zuzen bat, bale? Eta guain, angelu bat sortu dugu, bai? Hau da erpina, eta hau da aldea, eta hau da ere aldea. Bale? Jakiteko zenbat neurtzen duen angelu honek jarriko dut zirkulu erdi graduatua hemen, bale? Orduan, bai, zirkulu erdi graduatuak dakan gurutzea, bai, jarrita dago erpinaren gainean, eta saiatzen naiz angelu garragailua batira ondo kokatuta jartzen. Esan nahi dut, zirkulu gurutzea egon behar dela angeluaren erpinaren gainean, eta baita ere bere aldea ondo apoiatuta egon behar da angeluaren oinarrian. Eta horrela ikusiko dugu, bai, goiko aldean noraino heltzen den. Kasu honetan, angelu honek dazka 70 gradu, bale? Beraz, angelu hau zorrotza da. Ze angelu zuzen bat, baino txikiagoa dalako. Baina beste aldean ere badago beste angelu bat. Bale? Beraz, egingo dugu gauza bera, baina kasu honetan, bai, ateratzen zaiguna da, beste aldeko angeluaren zabalera ez dela 70. 110rekoa baizik. Beraz, angelu honek ditu 110 gradu. Beraz, angelu hau kamutsa da. Bale? Gero beste bideo batean esplikatuko dut bi angelu hauek, bale? Zer dien, bai? Baina momentuz, gera gaitezen, nola, angelu hau zorrotza dela eta 70 graduko angelua dela, bale? Eta beste aldean daukagula angelu kamuts bat, eta angelu honek ditu 110 gradu. Orain, egingo dut falta zaigun angelua. Izango da, batira. Angelu zuzena. Horretarako bi modu egingo ditut. Bate izango da, eskuaira hartuta, bale? Eta gero, gainean jarriko dut kartaboia, bai? Eta hemen baita ere ikusten dugu ateratako angelua dela 80 gradukoa, eta berriro hartuko dugu angelu garragailua eta jarriko dugu gurutzea, bale? Angeluaren erpinean, bai? Eta saiatuko gea batira, dana angelu garragailuaren oinarria ondo jartzen, angeluaren oinarrian, eta ikusiko dugu noraino heltzen den gorantza dagoen aldea. Eta ikusten dugunez, 80 graduko angelu bat atera zaigula. Bueno, bideo honetan esplikatu dut gutxi gora bera nola egiten dien oinarrizko angeluak, bai? Hau da, angelu zuzena, zorrotza eta kamutsa, bale?
eta beste bideo batean esplikatuko dut, ze beste angelu mota dauden. Eta horretarako jarraituko dut erabiltzen eskuaira, kartaboia eta angelu garragailua.